Ja. Bueno, orain, euskararen eguneko koreografia erakutsiko dizuegu. Koreografia honek 6 paso desberdin ditu. Eta oso errazak dira, orduan ikasi. Lehenengo pausua izango da. Hankak irekita daudelarik, horrela mugitzea, eta bitartean eskaintzen duzu bezala egin, eta gero gora. Gero eskaini, eta gora. Bitartean mugitu zara. Gero, bigarren pausua, hau zailagoa da, orduan da. Hanka bat gurutzatu, eta txatxatxa. Gurutzatu, eta txatxatxa. Eta besoekin egiten duzuna da, beso bat herrien jarri, bestea luzatu, eta gero horraztu. Eta aldaketa. Eta horraztu. Luzatu eta horraztu, luzatu eta horraztu. Orain dena batera. Luzatu, txatxatxa, luzatu, txatxatxa. Bale. Hurrengo pausua errepikatuko da letra ari den bitartean, baina besterik jara iritsi gabe. Orduan izango da. Hankeki, ireki, gurutzatu, ireki, itxi. Ireki, gurutzatu, ireki, itxi. Itxi ez, gutxi horrela. Eta besoekin izango da. Tolestu gabe, zirkulo bat egitea. Eta bukatzen zu hemen, horrela. Beste aldera, babelita. Eta bukatu. Orduan egiten dugu. Ireki, itxi, ireki eta geldi. Eta hemen zaudelarik egiten duzu. Golpe, golpe eta golpe. Eta beste aldera. Ireki, itxi, ireki, geldi, golpe, golpe eta golpe. Hurrengo pausua estribilloa da, eta askotan errepikatuko da. Baina oso errazara. Orduan egiten duzu. Lehenengo irristatu, irristatu, eta buelta. Buelta. Eta besoak izango dugu dira, horrela. Ireki, bildu, ireki, bildu, eta buelta emateko ireki horrela eta gutxi. Orduan dira batera da. Ireki, bildu, buelta. Ireki, bildu, buelta. Bale. Hurrengo pausua, izango da. Ireki, itxi, ireki, gurutzatu, eta gurutzatzerakoan azken gurutza egitera. Pasatzen duzu hanka horrela, altzetik. Altzatzen duzu, eta batera egiten duzu txalo bat. Orduan da. Ireki, itxi, ireki, ireki, itxi, ireki, txalo. Bale, eta ja azkeneko pausua izango da estribilloaren bukaerakoa, eta izango da buelta, eta eskuekin egiten duzu. Igo, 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 txalo. Orduan dena batera da. Igo, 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 txalo, igo, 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 txalo. Eta gero amaierarako da. Mugutuko gara, eta salto. Eta mugutzen dituzu horrela osak, eta ja bukartuko da osak. Orduan, koreografia ikusi duzunez oso erresa da. Jarraien jarriko dizuegu koreografia osoa. Beraz, euskararen egunean denak animatu zaitezte dantza dantzatzera.